Azalera eta perimetroa aztertu ditugula, ba, kilometro karratua eta hektareak aztertuko ditugu. Seguru nago, ba, berri askotan, hementxe jarriko dut bat adibidez, eh? Berri askotan topatuko zenituzten edo entzun, hementxe, adibidez, beste 100 hektarea erre dira goizuetan, askotan, hektarea, hektarea, hektarea hitza. Zer dira hektareak? Zenbat da hektarea bat? Bueno, ba, mapara baldin bagoaz, eta pixka bat gerturatzen baldin badut, hektarea bat. Eta esango duzue, bai, zenbat da hektarea bat? Ikusten duzuenez hemen, hektarea hau, ba, baso batean dago, ez? Orduan, baso honen hektarea bat erreko balitz, hau erreko litzateke gutxi gora behera. Bi, ba beste bi hauek, hiru, ados. Horrela kalkulatzen dira zenbat hektarea, edo zenbat baso, zenbat zuhaitz hil diren, edo erre diren. Orduan, kasu honetan nik hemen klik egiten badut, konturatuko zarete nola, bueno, da 1,01, ze kalkula egitea oso zaila da, baina kasu honetan, da 100 metro bider 100 metro. Ados? 100 metro, 100 metro eta 100 metro. 100 metro, 100 metro. Perimetroa 400 metrokoa da, baina azalera dira 100 metro bider 100 metro. Bestalde, oso garrantzitsua izango dena guretzako beste neurri bat daukagu. Alegia, kilometro karratua. Hemen duzue, Urnietako erdialdean. Hementxe. Eta aurrekoaren oso antzekoa. Kilometro bat eta kilometro bat. Klik egiten badut, ikusten duzuen bezala, hementxe azalera, barruan dagoena, hemen barruan dagoena, azalera, da kilometro karratu batekoa. Eta perimetroa, kanpoko alde guztien batura, kilometro bat, kilometro bat, kilometro bat, eta kilometro bat, 4 kilometro dira kanpokoa. Barrukoa, orduan, eta beraz, kilometro karratu bat da. Beraz, Urnietak badakigu dauzkala 22 kilometro karratu. 22 kilometro karratu, ba, noski ez dira izango denak perfektuak, ez dira izango denak karratuak, baina badakigu nolakoak izango diren. Eta badakigu Urnietako azalera zenbatekoa izango den. Eta konturatzen baldin bagara, hektarea hau hartzen badut, horrelako 100 hektarea sartzen zaizkit kilometro karratu batean. Ados? Beraz, bi kontzeptu hauek, hektarea eta kilometro karratu. Hurrengo berri batean entzuten baduzue, 700 hektarea erre direla, badakizute horrelako 700 laukitxo erre direla.